gaurkoan ere bilera daukagu bai patronalekin eta bai Nafar gobernuarekin. Hemen gure langileon intentzioa da iazko maiatzetik Nafarroako zarregoitzek hitzarmen propio sektorial edukitzea Nafarroan. Orain arte hitzarmen markoa estatala da eta horrek milaka langile prekarizatzen ditu. Garaia dela garbi dago, gizarteak badaki, langileak lehenengoak, eta ikusten dugu baita ere atzo parlamentuan egon ginelarik alderdi politikoek ere behintzat intentzio onak dituztela. Gertatzen dena da urte bete baino gehiago daramagula intentzio horiek entzuten eta inongo aurrera pausorik eman gabe, ez? Orduan langileak bitartean hemen protestan jarraitzen dugu, gaur elkarretaratzea egin dugu, jarraituko dugu behar diren elkarretaratzeak eta greba egunak sustatzen eta aurrera eramaten hitzarmen hori lortu arte. Aipatu beharrak ditugu zeintzu diren elementu prekarizatzaile horiek, ozta-ozta mila eurotara iristen diren hilabeteko soldatak, komplementatu gabeko iteak eta 1800 orduko jardunaldiak urtean.